Nire izena Julen Larregi da, 28 urte ditut. Goigarren nago lanian, robotak eta makinak programatzen. Goi zikloa Ibaren ikasi nun, Armeria eskolan, automatizazio eta robotika industriala. Lan tokian egiten duguna da, makina eta herramientaren zerbitzuak eskaini. Eta, nire lankidea armario elektrikoak prestatzen dituzte eta nik programatzen ditut. Lanbide heziketa aukeratu egin nun, ze teoria ikasten duzu eta gero praktikatzeko aukera baduzu, ez? Diari animatuko nuke goi ziklo bat ikasteko, ze azkenen gauzak egin da, praktikatzen, teoria finkatzen duzu, eta horrela gero lantokian hobeto ikusten zara zure buruz eta gehiago ikasten duzu.